Kantu kontariok ongi etorri podcast ibiltari honen beste atal berri batera. Ikusiko zenutenez autokarabana bazter batean utzi dugu eta kalera elkarri dugu gure elkarrizketa txokoa abestekin jolasten aritzeko. Jolasa aitzakia bikaina baita gure musika eta euskal taldeak ezagutzeko. Eta horregatik ekarri ditut gaurkoan ona Uxu eta Izadi, kaixo? Kaixo. Zer zaudete? Ondo. Prest gaurkoan jolasean aritzeko? Bai. Gaurko probarako ekarri dizudan abestia ETS taldearen zurekin batera abestia da. Ezagutzen alduzue? Bai. ETS taldia asko entzuten dut. Ea, eta nor da abeslaria? Inigo Etxezarreta. Oso ondo, begira, aurretik ETS taldearen hainbat bitxikeria ekarri dizkizue. Ikusi bideoa. ETS taldeak Entol Sarmiento esan nahi du. Eta baltzen egiten Erriosako jai batzuetan parrandan asmatu zutela izena. Matxondoko adarrari Sarmiento esaten omen zaio eta hortik datorri izena. Lekora herrikoak dira taldekideak eta beraien sustraietara oso errotuta jarraitzen dute, nahiz eta Euskal Herri osoan zehar lortu duten arrakasta. Izan ere, entseguak beraien lekorako betiko lokalean egiten dituzte. Eta azkenik, ez asmatu zein den Inigoren platerrik gustukoena. Lasaina da, aztetatu interesgarria, Lasaina ze goxoa? Bitxikeria guzti hauek jakinda, orain bai zurekin batera abestiarekin jolasteko ordua da. Eta hau da ekarri dizuedan jolasa. Abestiaren errepika entzungo dugu eta momentu jakin batzuetan gelditu egingo da. Zuen lana zein izango da, isilune hoietan zein hitz doan asmatzea. Bai? Bai. Prest eta gogotxugaz jolasa huitzeko. Az gaitezen jolastu etxean ere bai. Entzun dezagun. Lekuetan, garaietan edo oroitzapenetan. Lekuetan. Oso ondo, jarrai dezagun entzuten. Egoak, eskuak edo besoak. Besoak. Oso ondo. Jolasa oso erreza izaten dabil. Ea, entzun adi azken zatia. Zurekin, haiekin edo gurekin. Gurekin? Ez da zuzena, ea, Izadi? Zurekin. Oso ondo bikote, primeran aritu zarete. Zuek gustura monzarete? Bai. Begira, jolasean hain ondo aritzeagatik sorpresatxo bat ekarri izuet. Hemen txedakat zuentzat, ETS-eren diska berri bana, abestiak entzun ditzazuen, zuentzat merezi duzue? ETS-eko diskoa asko gustau jat. Tira eta honekin emango diogu amaiera gaurko tarteari. Eskerrik asko Uxue, eskerrik asko Izadi, eta gora ETS! Agur!